denean euskal presoa euskal presoi. Konkretuki gaur ekimen bat egingo dugu salatzeko Europako herrialde guztietan beraien kontsulen bitartez nola espainolak ez du Europar legedia errespetatzen eta ez du onartzen. Azken finean, 2008an, Europar Batasuna lege bat plazaratu zuen, esaten zuen nola beste herrialde batetan, Europako beste herrialde batetan, betetzen ziren zigorrak, kontutan hartu behar zirela, beste Europako edozein herrialdetan batuketa baten bitartez. 2014an gobernu espainolak lege hori ordenamenduan sartzeko egin zuena da lege organiko bat, nun orain arteko Europar Batasunaren legediaren zentsua aldatu egiten zuen eta lege honek ematen zituen aukerak oztopatzen zituen. Horrela, euskal presoei Estatu Espainolean betetzen daudenean zigorrak, Estatu Frantsesean bete dituzten zigorrak ez haien kontutan hartzen. Horrek suposatzen du preso batek 20 urteko zigorra beteta gero Estatu Frantsesean Estatu Espainolera entregatzen dutenean 30 urteko zigorra betetzen hasten dela. Horrek suposatzen du 45 urteko zigorrak etengabekoak betetzen ari direla, bizi osarako zigorrak suposatzen dutenak azken finean. Horretan sartu dezakegu adibide bezala, Baiunen atzurra eurola 20 urte bete zituen Frantzian eta orain 30 urteko zigorra etengabekoa betetzen ari dena Espainian. 50 urteko espetxe zigorraz hitz egiten ari gara. Biziosorako zigorraz hitz egiten ari gara. 20 urte estrako zigorraz hitz egiten ari gara. Edo Ainhoa Garciaren kasuan, 44 urteko zigorra bete beharko izango duena, Estatu Espainolean, inolako etenik gabekoa. Guztionek suposatzen du, giza eskubideen urraketa izugarria, hori zaratzera gatoz, bai, kontsulatu guztietan, gutun baten bitartez eta baita ere beraiei txosten bat helaraziko diegu nun ikusten dan zenbat presoi eragiten dien giza eskubideen urraketa hau. Kontsulen inplikazioa eskatu nahi dugu, Europako herrialden inplikazioa eskatu nahi dugu betearazteko Espainiari Europar legedia.